ezazu zer dekazu, urgoiena, urbarrena, urgoiena, urbarrena, urte berri egun ona. Nik labur-labur azalduko dautzue kasu berezi bezala Andres de Poza igartzarena, bai? Poza lizentziatu gisa ezagutu zen idazle hau. Bueno, oso garai goiztiar batetan hasi zen, ezta? 16. mendean, eta hori da nire ustez bere meriturik handiena. Euskal irizpidea erabilietzan garai batetan, berak hasiera hauetan lagundu ebala eta zenbait azterketa gida edo erabili ebazala, bai? Interesa jarri eban, euskeran irizpide gisa, ez zegoen garai batetan, berak jarri eban hor enfasia, eta gerora erabiliko ziren hainbaita irizpide erabili ebazan, ez da, adibidez, etimologia, toponimoak eta abar. Bale, tipoa, izatez nik esan ezagutzen, baina hau prestatzeko begiratu dut eta tipo interesgarria, erabat anakronikoa, izatez etzan euskaldun girokoa baizik eta Flandesko kolonia espainolean horre antza Euskaditik joandako aita baten semea, berama uste dut etzala hemengoa, baina hortik hartu eban euskalduntasun asunto hori, ez dakigu ondo benetan Euskal Herrian jaioa zan ala ez, berak sinatzen eban natural de Orduña, baina garai horretan natural esan, de onde te sientes eta hainbeste nun jaioa zinan, beraz, ez dakigu Orduñan jaioa zan ala Flandesen, eta Flandesen egin eban bere karrera. Diplomatiko, hor lagudako gauzetan ere nabarmena izan zen, eta bueno, pizkatxo bat bere garaiko pertsona, bai, kolonietako hor gerratan ibilitako pertsona, baina ere baukan bere errenazimendu kutsu bat, ez da oso poliglota zan, gai desberdinak jorratzen ebazan, eta abar, ez da? Izatez bere idazki ezagunenak ez ziran euskerazkoak edo iberiakoak baizik eta kosmografia, bera kosmografia irakaslea zen, eta hidrografia, ez da, itxasgintzako edo itxasketako asuntoak. Bueno, baina inoan bezala poliglota zen, eta euskera ere jorratu eban, ez dakigu Laudioko andra bategaz eskondu zalako gerora, ala txikitatik hartuteukan sendiko itenez batengatik ez dakigu, baina bueno, berak hidrografiako liburu ezagundaren ondoan idatzi eban beste liburu bat, izena zeukana, de la antigua lengua, poblaciones y comarcas de España, ezta? 1587an, espreski gai horretara dedikatutako liburu bat, nahiko lekuzkanpokoa, baina zentzu honetan lekuzkanpokoa dinot, ezta? Hemen esaten eban euskera penintsulako hizkuntza zaharrena zala, eta hebraera eta greziarrekin antzinako toponimoen edo toponimo gehienen esaten eban berak iturri, bai? Beraz, bueno, interesgarria, horren ondoan adibidez, landu eban lehenengo aldiz Europako erromantzen hizkuntzen zerrenda bat, eta bueno, gauza gehiago gine bazan, ezta? Baina orain lotuko gatzaizkio horretara, euskerazkoaren asuntoa. Zezaten eban adibidez, toponimoen gerora askotan erabilidean etimologia eta toponikoen metodologia jarraitu eban, ezta? Toponimoak jaso ebazan eta euskerazkotzak hartu ebazan, adibidez, Iturriza, Gargoriz, Eskua, Urbiko, Lauronia, eta bar, bai? Gero beste gauza bat egin eban, ez bakarrik toponimoak hartu, baizik eta toponimoen izen zaharrak berreskuratu irakurketak egiteko. Hor adibidez, jaso ebazan hili osagaia daukiezan horiek, Ilitzi, Iliberri, Iriafrabla, Iria, eta bar, baita ere harrapatu ebazan ona txizkia eukiezanak, hemen Itona Lleidako leku bat, Barcelona ere barruan egongo litzateke, Pamplona, Txipiona, Tarragona eta bar. Hauek ere bere ustez izango litzateke Euskaldun, Eusko-Ibero edo gura dugun bezala, bai? Eta ineban beste gauza bat, ez bakarrik toponimoak hartu, toponimoen izen zaharrak berreskuratu, baizik eta ondorio teoriko batzuetara heldu, edadura ikusita. Edadura ikusita, ondorio estatu bueno, bargi dago, hemen edadura honek esan gura dagoela, aintzina, euskera edo eusko-iberiarra zala, edatuena zan hizkuntza eta iberiar hizkuntzen iturria, bai? Bueno, hau ja amaitzeko eta kuriositate gisa, ez zeban bakarrik horrelako gauza ekarpenak ekarri,
Senekaren, Estrabonen edo Silio Italikoren apunteak ere berreskuratu ebazan antzinatik. Senekari hartutakoa izan zen Eusko Iberismoagaz erlazioan, berak esaten eban Korsikako jendea, Iberoak zirala eta bar, baina gero beste apunteak ziren ere gehiago historikoak, ez da, Estrabonena, Silio Italikoarena, beste ekarpen batzuk egin ebazan adibidez Bizkaiko Elizateen zerrenda bat egin, beraz, bueno, esan daikegu, tipo interesgarria, anakronikoa, baina gerora asko landuko zen, irizpide bat, ez dakit, hornitzen eta egonkortzen lagundu ebana, ez da? Beraz, besterik gabe. Hori guztia dela eta txalotzeko tipo bat zen eta jarraituko dugu eguneko.